Asmakizun batekin hasiko naiz. Txipiroiak dira, baina ezin dira jan. Txipiroiak dira, baina ez dira uretan bizi, lehorrekoak dira. Ze txipiroi klase dira? Hau, pista bada. Kaixo lagunak, eguerdion, eta ongi etorri bikote, zer moduz Aitor, da zer moduz Gaizka. Oso ondo, Aitor eta Gaizka txipiroi taldeko kirolariak dira. Hemen bi txipiroi etorri zaizkigu eta zinta pare honekin, zer da hau? Hori gerrikoa, futbol flageko gerrikoa. Futbol, bat, zer da hori? Bueno, biak kirolariak dira, ikuste zuen, gorputza hondikoa gainea. Ze kirol da hori zehazki? Ba, da Amerikar futboleko variante bat. Eta igual ondartzan bukatzen dugu gaur, eh? Ba, noski. Ha, adi lagunak. Bueno, lagunak eta bikote garatuko izuet, errez eta berezi hauiteko garaian nundik noa ibiliko gehan, bale? Esan deun bezala, sapua prestatuko deu, sapua ingotena da lomo katea, garbi utzi, eta ingotena da limoian birrindura gota, gatza pixkat eta ontzen utziko deu pixkat, bale? Gio hemen, dakauna piperra, bai berdia, gorrilla eta horilla, tomatia, tipulina eta baratzuria. Hori dana lapikon goxatzen jungo geha, dena Julian almostuta, eta behin goxatuta da honian, ingo deuna da. Hartu, hemen dakaon, paparra tablan gainen jarri horrelaxe, barrun piperra da pixka bota, lomua onduta da ona bertan jarri, itxiko deu, eta hori sartagian markatuko deu. Sartagian markatzen deunian, ingo deu. Xerretan moztu, ikusiko deu, piperra da pixka sobratzen bazaigu, platerazpin piperra da jarriko deu, eta gero esan dakua, txirlakin, hemen dazkau, txirlak, ardo zurila, tipulatxak, baratzurila, gurina, hemen ingo deuna da, gurinetan tipulatxak eta baratzuria goxatu, behin goxatuta denean txirlak bortako ditugu bertara, ardo zurilakin iriki, ateako ditugu txirlak, hor murrizten utziko dugu gelditzen dan zukua, iragatzi eta saltxa hori erabiliko dugu geoplateran gainetik botatzeko. Baina horrez da bukatu, txirlan mamillatea ingo dugu. Txirlan mamillateako dugu, eta sartai baten ingo deuna da, irugilarra gorritu. Irugilarra puixketa txikitan, txirlai egituko jo. Gero hemen da gau panko pixka, bakizu zetan panko, no? Gaur egun erabiltzean ogi moda nola kurruskari gelditzeana. Oli hortan, irugilarra indeuna, botako dugu painko goiadakada bat, tostakutuko dugu pixkat, eta oregano pixkate bai botako dugu, eta hori dena txirlakin naztuko dugu. Txirlan nazketa hori, ontzitxo batean jarriko dugu, gazta birrinduta, raiatuta gainetikan botako jo, eta gainerra ingo dugu labian. Eta ingo deuna da, lagungarri jarri, gure sapo berezionen onduan. Ados? Venga, ekin ingo dio lan nahi, eta mingaina lleba eman berdio, alde berian. A ber, ningotena da ontzen jarri sapua, eta zuen piperra dakin jarriko zaten, bale? Venga, piperra daiteko, hasi bergea, piperra hauek, txortenak endu, barrutikan pepitak atea, eta Juliana mosten dezue, bale? Behin indak azuenean, batzu eta tipulina pasako izuet. Eta esan dakoan, nir sapuakin jarriko naiz. Bueno, bikote, garatu ondo, futbol amerikarra kontaktu igabe. Hori nola existitzeko. Zipeti ikusi dugu hortzean morrozko mordoa basta bestian kontrakotzen. Bai, azken finean, Amerikar futbolen asko da hona da kontakto fisikoa. Ordu noiek idikitzeko pentsatu zuten variante bat, gerriko bat daukazu eta simulatzen du plakaje bat. Azken finean, jokaldia bukatutea, zu plakaketa hori jasotzean, digamos. Orduan, zein da zure helburua? Zure helburua da, rugbian bezala, ensaio bat bita dana rugbian, flag futbolean da, anotazio lortzea, bere zelaiera iristea. Zelaia antzekoa da, zelai berdinan jolasten da. Txikiagoa. Plakatu eta bestia lurrea bota, gerrikoa ikentzen zuenean, gelditu inbiartzea. Zatik gelditzen banaiz hemen zure bustanakin, zu honea torri bihartzea. Jokaldia gelditzen da. Jokaldia gelditzen, bale. Gero formazioa, azten da berriz formazio bat, eta horrekin berriz atakatzen da. Ondo da, autonomoentzako, adibidez, no? Nola ezin duten lesionatu, eta bai jai hartu, zuek autonomo esatere gai? Keba. Katxila mar, bale. Ondo. Bueno, eta
Nun sortu da jolas hau, o joku hau, eta nundik ekarri dezue? Ba, hau Amerikar futboleko variante bat da. Bai. Estatu Batuetan ja 80 urte dola dara matxate jolasten. Vale. Baina hemen Euskal Herrian Bizkaian saiatu zuten pizkat garatzen, ez, kirola. Bai. Baina bakarrikan Amerikar futbolera jolasten dute Bizkaian. Gaur egun talde bat bakarrik. Ja. Eta, gu hemen saiatzen egea, pizkat kirola zabaltzen, ez? Sustatzen, zabaltzen, da goxatzen. Bai. Adibidez, orduan, Euskal Herri mailan ez dago beste taldeikan, esate zuen bezala Bizkaian dago baten bajo lasteuna honta, flags futbol, ez da? Ditzen da, nola da zer? Bai, flag futbola. Vale. Gaur egunez, Santurtziko koioteak bakarrik Amerikar futbolera jolasten dute. Vale. Eta orduan, esango genuke Euskal Herri mailan hemen Donostin dela leku bakarra kirolau praktikatzen dana? Bai. Orduan honenak izango zate, ez da? Noski, Eta txarrenak baita. Hori estiak utzi bukatzen. Ondo. Zema lagune jolasten du dago? Nola da jokua? Bosten kontra da. Vale. Eta, gu 10 kide gea, ez? 10-12. Bai. Vale. Eta, astero behin elkartzen gea entrenatzeko. Eta jolasteko hortara. Hori da. Vale. Eta esaten dezue, bost bakarrik jolasteko, futbol Amerikaran ikiarri jende mordoa jolasteko horrez, da? 11. Amaikan kontra izatea? Bai. Futbolian bezala orduan. Azkenen talde espezializatu gaude, eta hor, pixka da gehiago nazten da, zen azken 55 kalari dira ekipo batean, baina kanpon zelaian como tal, 11 daude bakarrik. Vale. Eta, adibidez, zuek bosten aurka jolasten dezuen, norma berdinak jartzen dituzue, o nola jolaste zue? Batzutan zaila da. Dezue, zelaia txikituta listo, edo zeiten dezue? Bai, zaitzega zelaia pixkat adekuatzea gauden pertsonen zara. Azken gure entrenamenduk dira, batzutan 10 gaude, beste batzutan igual 7-8 jute gea. Bai, futbola bezala, futbol 7 o futbol sala bat jolaztia bezala. Hoi da, azken taldea gea, eta bakoitzak baita bere bizitza dauka. Lana, ikasketak, eta gauzaik errespetu ben beha. Hau ez da ogibide bat, ez da? Hoi da. Horain dikanez. Vale. Estatu Batutan adibidez, bai da ogibide bat kirolontan ibiltzia? Ogibidea... Ez nago ziur, baina, unibertsitatetan taula, kirol mota bat da. Vale. Eta oso famatua, ja. Bai. Eta, adibidez, zapatillak, ni pentsatzen dute kaskua eta bestiak jartzen duten armamentrua eta historia hori edana ez dezuela jartzen. Materiala azkenen zapatilla batzuk gaia, azkenen zapatillak, gerrikoa, eta baloia gutxi. Orduan, agina, futbol amerikarra baino merkeago ateatzen dare bai jolasteko, ez dela kaskua eta bestia eta armadura eta gauzak behar dira. Eta zesan behar nun, kirolau praktikatzeko, zein behar da? Pentsatzen futbol amerikan bezala, askarra izan, eta engainatu, eta regateakin, eta holako gauzak, ez da? Bai, ez da beharrezkoa. Fizikoki altua, basuak, handiak, txikiagoak, berdin du. Bakoitzak bere lana daka hor, ez da? Bakoitzak bere espezialitatea daka. Ados. Eta, zezan behar nun, adibidez, nola da? Atzeak bakarrik alda pasa, ez da? Aurreak hankakino, nola da? Zehazki, kontatu zuek guri, nola da? Lau aukera dauzkazu. Zelai erdira pasatzeko. Bai. Eta orduan, baloia aurrerantz pasa, berda? Eskuarekin... Rundua bezala, ez, orduan. Aurreaka pasara, atzeak ezin da pasa. Pasa daiteke. Bai, pasa daiteke, baina pasatzen badezu eskukin aurrerantz. Bai. Bakarrik, aurrerantz pasa, berda. Atzerantz pasatzen badezu, alda, baina bestea korrika behar du. Nola, zenekin behar duko, baloia jasotzeunak o pasatzeunak? Baloia hartzen. Ezin du berriro pasa. Atxaka pasatzen ezin diain? Indaitezke. Atxaka indaitezken nahi duzun pasea daina. Baina horreaka pasatzen momentun, ezin daia gehiago pasa. Jasotzeunak baloia... Ja da, tantoitea juteko, ez da? Marroia gantza da. Vale. Vale, buen juten agartzen. Gero, nola dijo azor, adibes, ez dakit rugbian mele, eta ez dakit ze, eta hor zer regla gehiago daude? Kasu honetan ez daude meleak. Osea, fizikoki ondaiteken guztia ekiditu egiten da. Osea, ezin da blokeatu ni ezin, adibidez, ni joa baloia gabe, eta ikuste nire kidea
baloia dakala, eta Bai. bere defentsa bere gana joala. Ni ezin dut bere gana junta bultza. Ja. Osea, ni momentu horretan jokalditik kanpo nago. Osea, utzin behar, orduan aurreka pase bat iten desunean, bestiak baloia hartzen duen da aurrena korrika jutanean, aldan bakarrein zinta harrapatu. Hoi da. Hoi da Hoi da. dana, ez da? Vale. Eta, hau adibidez, zuen artean jolasten dezue, zeninken aurka gehiago jolasten dezue? Adibidez, estatu mailan bai daude talde gehiago? Bai. O liga bat dago, edo nun aritze zeate? Daude, liga batzut daude, baino Madrid adibidez, Bai. Katalunian, gero Aragonen ere bai. Eta, bueno, gu adibidez, abenduan, jungina Santanderra jolastea, Vale. Santanderreko taldearen kontra, eta, bueno, Zer gertatu zen, a ver. Galde Nola genuen. juntan, Ikasin genuen. Bai. Ikasi genuen, bai. Bizitan zain, irabazi, o ikasi? Ikasi, Ba, hoi da. juntan ikasi, Bai, vale. Eta zer zeuden aurreatu, jende gehiago zian, o zenba bukatu zen partida? Ez da goratzen. Ipoia emantzi zuen ondila, ose? Esan Kriston Parisa izan ez da Vale. ere, Pare bat anotazion gati galdu genuen azken finean, pues, izango zen zazpi hogei o amala hogei eta zortzi horako zerbait. Vale, Azken, zu beste zelaia iristen baldin mazea, 5 puntu dia, eta gero da puntu bat, eta edo 2 puntu. Depende ze aukera hartu nahi duzun. Orduan horregatik. Azken, kostatu egun astea, zeren hasieran pixka bat, pues, reglak ez da inoiz jolastu partida bat, como Ja. tal. Nahiz eta entrenatu jolastu partido bat arbitro Ja, batekin, ja. inoiz. Orduan hasieran pixka bat kostatu zen. Santanderreko hau izan da zuen lehendabiziko partido ofizial Bai. bat zango genuke beste talde baten aurka? Bai. Historiako lehenengoa. Vale, ona. Bueno, eta partida hortan, zenbat irauteu partidak, adibidez, zenbat zati daude? Ba. Bi zati daude edo, Hori da. vale? Bizati, 20 minutu, Hartu hauek. Eta horra horiek organikoa bota, horraz bihan dakazu sakarrontzia, Vale. bota organikoa, eta bakoitza tipula bat, edo narazu batek tipula, eta bestiak baratzuria adibidez. Vale. Vale? Bota horrean Baratzuria. piper berdia, Bai. eta hau martxan jarriko dugu ja. Eta orduan bi zati, bizati, 20 Eta- minutu, eta denbora za gelditzen. eta denbora ez da inoiz gelditzen. Hori Ez, da. Amerikar futbolean bai, baina hemen ez. Vale. Flag futbola dinamikoagoa da. Vale, claro, ez daude mele gelditu Ez, ne ez. horiek eta ez dakiz, eta, vale, eta zesan behar nun, adibidez, tanto iteko da aurrea jun, marra pasaz porterian atzian dauna, eta tanto in behar da, ez da? Hori da. Hori da, marra Vale, pasa. tanto in da gero, badago jaurtik eta be bai? Hemen ez. Ez. Ez dago ere? ez? Beste hemen ez. jokaldi bat jolastezu, zer dira, 5 jarda, ezta? Bost edo 10. Boste da, Amar, Vale. hori da. 5 jardatik jolasten baldin badezu, puntu bat lortu dezakezu. Eta 10 jardatik hasten baldin bazea, osea, 10 jarda pasen behituzu, eta horrek 2 puntu izango ja. Vale, Depende aukeratzezun zailtasuna, puntuazio bat edo beste jasoko duzu. ona. Bueno, eta nolatan hasi zinaten kirola honekin? Zein izan zen artifizia hau martxan jarri zuna hemen donosti? Pues hemen, Bueno, ondo da. ni eta beste 3 lagun, orain dela ja 20 urte edo Amerikar futbola ikusten hasi ginean. Bai? Eta, bueno, udaretan ondartzan gelditzen ginean pasak egiteko, ez? Vale, baina rugby gisa eta baloiakin jolasteko, ez? Ez, baloi horrekin, bai. Ah, Bai, baloi, pasak aurrean. Bai, futbol amerikarra bezala izango zara. Hori da, ¿verdad? imitatzen, digamos, Vale. akzio Bai. ezagunena, eza, pues pase bat. Vale. Eta ja, udaruntan esan genuen, ba, aitzaki bezala, ez? elkartzeko. Astero elkartzeko eta jolasteko, ba, ingo dugu talde bat, ez? Eta, bueno, lau hasi ginen, eta gero Aitor ezagutu nun, Hori da, aitorte eta gero inigo, baita, nekin etorri zala. bai, Vale. eta ja, aman lagun geha, ja. Amarra hemen bilagun. Pizkanaka, azken Danak Donosti txikia donostiarrak da. edo... Bai, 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 donostiakoak, bai. Vale. Eta kamiseta txuri urdina ez da, ose? Daukagu urdina, Bai. eta txuria. eta txuria. Txuria, vale. Hirugarren ekipazioa itxibin barko dugu. Txuri urdina, ja. Vale. Zenbat moztuko ditu? Ba, lau bat baratzuri, zuritu, bai. Eta zuk hori txikitu, hau kenduko izuten mendikan, eta hau ere bai, beste hau ere bai txikitu. Vale, timbuliña. perfecto. Hola utzi, Hola. Juliana bezala. Bai. Balekoa geldituko, bai. Hase, gaina timbuliña, goxatzean nian xamurra eta txikila geldituko, osea, que ezin jobe. Ondo, orduan ze, irrikitan zabezde, ez dakit, liga bat badao nazioarte estatu mailan, edo apuntatu diartzeate jau Oaintxe bengo bertan- denboraldirako, o udaberri ontako, edo ze? Oantxe bertan gombitatu indigute, Bai? kompetizio batea. Bai?
Eta, bueno, gaude pentsatzen, planifikatzen, zer nahi ezakigu noiz izangoan kompetizioa como tal, bakigu maiatzak galdea dala. Baino, esan inbea dizkigute fetxak. Vale. Eta behin hor, kompetizio bat jolaztuta, nik uste irrika gehiago lortuko dula, jende gehiago lortuko dula, baita. Bikain, ja jendia ikusten da entzuten azten danian, hasiko da martxa egiten, ez da? Hoi da. Eta liga hori, zuek jarraitzen dezue estatu mailan dijoan liga hori, nola dijoa? Zenbat talde daude bertan? Asko daude. Bai, Bai. Eta lehenengo maila, bigarrengo maila, osea, daude maila desberdinak eta dana? Flag futbolekoa horrendikan maila bat dago. Vale. Bai, eta egiten da, erkidego bakoitzean liga bat, eta gero irabazten duena, eliminatoria bat bezala. Bai, estatu mailan kopa bat bezala egiten da. Vale, ondo. Bai, ez ibiltzeko nola minoritario da, da bestela alde batetik beste ibiltzea, Euskal Herrian zuek izango zatea horrenak, ez da? Irabaztia, pentsatze. Bestela. Ai, ama. Bueno, lagunak, hemen txe, bagoak txerrik itxarraka, priperra da martxan jarri deu, hemen sapua ontzen dakau limoiakin, eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha, bale? Vale. Ikusiko zuen, sukaldetan zetopatuko deun 2025ko tendentziak ikasteagoaz, amaien nien askoitira, eta besti gabe, segituan gaude bueltan. Kaixo Joseba, eguerdion. Zautzen hauzteia, Amaia naiz, Amaia estudiotiken, eta hemen gure askotxiko ofizinan, gaur itzengo deu, zer tendentziatuzten 2025 sukaldietan. Kontako izteu pixket, sukaldietan, ze gauze ikusiko ikeun 2025 ontan. Egixe da txuri hau, hotza geratzea da eta tendentzia da pixket etxe goxuek. Eta baitare sukaldien, sukaldien osan toki bat igo latizte genuna eta geratzen ahorra parte. Eta egixe da sukaldi irikixek oso modan atoztela. Orduan, gauze goxu eta guzen eskotiken, txuri horren partez ez, tono beixo, tostau, blanco roto esatean tono hauetan griseta o beixeta jutzen ez, baino eta aukede bolako sukalde goxuo. Alare, egixe da, pixkenaka kolori datoztela baitare. Baina ez oso kolore atrebiduek eta hola, urdin ilunek o berde ilunek eta abat. Segixe da tatorrela sukalde klasiko bat modan, berriz, batzerin dana buelta oikia dakideun bezala, eta ingles estiloko sukalde horiek, bere moldurak txukin, eta hola modan datozte. Eta hauek kolorikin oso politie geratzeie. Tono ikustuzten bezala hiletan die, ez die tono hola oso bizixek. Tono hiletan, eta hola baitare ez gain beste aspertuko. Baina egizea, tono ilunetan beti bietzmarkak eta askoz gexo ikusiko zaskigula. Orduan, kontu pixketa euki baitare, pixket lan gexo ez dauko ju, baino egizea oso politie gatzizela. Orduan, hor gehatzea balantza hori ez, zer dan praktikotasune eta estetikin arteko balantza horire beti eukiko dugu. Baina, bueno, hori ezin dugu ebitau ez dakit nola esik hau beratzen, pixket batan erabakisek hartu erzte, eta nahi egizea tono ilunek eta asko guzota eskitela. Zer mate beholako, zukali dator, zentzaixo batekin, izetie zala itxura hundixo eukiti zukaldiek. Zukaldiek pixket zalako altzari bat keixo ematie. Eta molduratu dizen zukalde hauek oso ondo gehatzei, eta asko datozte tendentzitan, baina bai armaiutan eta etxinziet tiradoriekin. Tiradori dagoz bat, eungena urtietan tiradore danak ebitatzen, eta oin berrizet danak bueltan die. Eta atzenien, batez doratu tono hauetakuek, dazkedu aukera pilo bat, eta ikeragarrizko toki matixo. Eta bada aukera bat, toke berexi bat emateko zukaldi. Gainar, truko txiki bat esango justet, ze tiradorik aukeratzeko orduan, daude tiradore mota ezberdinek, ez? Bi zulo azkebenak, o zulo bakarra daukebenak. Orduan, egixana da, tireiteko, segun zetokitan, bai berkotxola, bi zulotakuek, porque adibidez, frigorifikuek hor, iteu zola, tireiteko berdeu zerbait inderraikuna, baina zenbait tokitan zulo bakardunek erabiltze baldin baiteu, gero aldatzeko oso errezak die, porque atzenin bi zulo, tamaini hueleku berriz etopatzie ez da erreza, baina zulo bateku baita. Huk armaiutan da dibidez, askotan, ipintziteu zulo bakarreko tiradorik, eta era horta, tiradori aldauta, emalek xot beste ikutu bat besti horiei, o ere etxeko armasuei, o zukaldiei kasu hontan, eta aldaketa txiki batekin askotan, emateuna baino asko zaukera gexo. Baina alare egixe da baitare,
tipo kontxa estiloko tiradore hauek bai, klasiko dizenak, asko atostera. Baina, egixat pixke zikinore bai izela, porque azkerin hemen eskuz hartzen da hola garbitzeko, hauek egokixo dizemo zen. Bueno, Amaia, zenbat aholku, zenbat tendentzi, eta hain ondo eta hain beste itzaitezu, ez digula denbora eman osoik ikusteko, baina gero ikusiko dugu bukaera. Hemen jarraituko dugu gurian, hemen piperra da martxan dakau, Aitorrek tipulina moztu digu, bertara bota, oiek, batzu ja, bai, dena bota. Hoi geho gainea evaporatzen aztean nian, ja, ia esertan ez da gelditzen, osea, oso ondo, batzu ja, eta lan gehiago jarri berdizkizu, eta ber, behitu, zu ja batzu jakin aizean ez, eizka, mi batzu jago txikintiko izkiazu, bale? Zatik gane bai bihar ditu geho txirlak irikitzeko. Eta zuri, Aitor, emango izut hemen, behitu, behar detena da tomate horren birrindura, bale? Orduan, tomate horren birrindura nolateako deun? Ertu, hau, behitu, hemen dikana, ja, guzti harrapatuko deu, bale? Oso ondo, dena barruan. Eta egin behar desuna da, tomatetxo hau. Erditik moztu, horrela. Bai. Eta gero, hemen, raiatu itezu guztia, bale? Aurren erdi bat, eta gero beste erdia, eta asalakin eskuan gelditu bihartzea, bale? Perfecto. Venga, hoi zure kontu. Eta behitu batzu joiek, ja honea bota. Honea botako ditugu, eta beste bi hau garbitzen joan, da nik ingotena da tipulatxak moztu, goxatzen jarri, gero bertan txirlak irikitzeko. Vale, bagoaz. Venga, pixkatorik gero besteako guzten badeure, ez da zerretatzen. Oso ondo. Bueno, eta lehen esan dezue, hastian behin gelditze zatela, ez da? Bai. Nun jolasten dezue hau? Hau ze, rundiko zelai bat bihar dago jolasteko? Hementxe barruan. Bai, ondo jaiz, lasai. Beizak, nik ingo jaten nahi garrapatu. Gustanetik garrapatuko jat, eta venga, barroa, rast. Venga. Oso ondo. Errain bergenin, Aitor? Venga, oso ondo. Venga. Nun ibiltze zeate onta jolasten? A ber, gustatuko iltzeguke futbol sale batean jolastu. Baina, bueno, nola ez daukagu babesleirik oraindik. Ondartzan entenatzen dugu. Ondartzan? Bai. Bueno, leko garra, gero bainito bat eman, eta tak etxea dago, ezta? Bai, kontxan. Animatze zate neguan bai bainatzea jolastuta gero? Bai, gero... Balinte badaude. Balinte badaude, eta etxeate animatzen, Vale. Eta, orduan, ondartzan, da zeiten dezue, lurra markatu makil batekin, edo hankakin hola rakarra, ortuakin, da, venga. Pivote batzukin, eta, venga. Vale, egia esan ez da porteria, ber, ez da? Ez bai zuek gero ostikada ematen, ez da? Ondo. Bueno, eta esaten dezue, zenbat elkartze zate? 10, 12 zate, dana jute zate? O lau kontra, o nola ibiltze zate? 3 kontra? Bai, batzutan bai, 3 kontra, 4 kontra... Eta batzutan egin dugu 2 kontra. Bai, hasi gineanen, hasi eran, ez benka bost elkartu, gea. Bai. Azkenen... Eta bost, bat arbitro. Arbitro dena. Vale, danak arbitro, vale. Eta hor arbitroan lan zein da, adibidez. Hor jokaldiak nahiko garbiak izango dira, ezta? Bustan edizten bai oso heldu indiozu. Bastante komplejoa, bai. Haneuke genuen, gure lehenengo miztoso neuke genuna, euke genuen arbitra, eta beak gauza asko esplikatzen zizkigun, azken finen reglamendua hor da hola, baina jolasten ez zehala kontuatzen, reglatik kanpo dauden gauzak eten nahi zela. Adibidez, igual pausu gehiagi eman, edo atzea pausuak, edo... Jokalari batzuk, digamos, preferentzia dakatela, adibidez. Ni defentsa bezala, preferentzia dakar jokalari baten gana jutea. Bai? Eta ezin da inor nire aurrean gurutzatu. Gu batakatzen hasieran, ez geneukagun regla hori buruan, zen guk gure gauzak pitatzen ditugu. Eta hori gure entrenamendutan hasieran ez ginen kontuatzen horretaz. Oain behin partida jolastu deula, amistosoa esplikatizkigute ondo gauzak, asko zobeto. Asko zobeto, eta zen norbaitentzako okerro izan da, eta norbaitentzako hobeto. Bai. Beti dago jendea pixka reglatik ateiteala. Donostin ez da hola, Ondo. Eta, orduan, zein dia regla horietatik? Bat esan dezu, a ber, esplikatu hori ondo, nola da horrenengo jokalaria balin basea ezin dela bera? Azken finen, esan daiteke, pase bat atzeaka asteala jokaldia, eta pertsona dejaztuetzen da baloia. Orduan, ni defentsa bezala, unaiteke bere gana. Nire helburua da, pertsona horrek komodo ez pasatzea baloia. Orduan, klaro, ni bere gana iritxe baino leno, norbait nire bidean gurutzatzen baldin bada, imagina, zutan nire artean, marrazuzen bat dago. Eta ni marrazuzen hortik jungo naiz. Pertsona ezin da gurutzatu ni frenatzeko. Ezin da blokeatu. Nik eskubida dakat zure gana iristeko.
korrika aldeten denboran. Bai. Eta, klaro, beste eskapatu daiteke. Ez da geldi geratuko. Orduan, olako gauzak, ez? Reglamentu teknikoak, digamos, pues, partidon kontuatzea gauza bitaz. Bikain. Vale. Ze gehiago, adibidez, ze gehiago ikasi ezue Santanderreko bidea hortan. Jokaldi bereziak, jokaldi berriak, guazkenean berriak gea, eta, bueno, jokaldi basikoak egiten ditugu. Bai. Baina han ikasi genuen jokaldi berriak, eta... Jugada bereziak. Hori da. Bai. Vale. Eta jugada horiek, guain ja horiek entrenatzen ari zate, Bai, batzuk Pizkaraka, bai. Vale. Azkenean... Adibide bat jartzeko, jugadaen batena, hola? Aurrerantz pase egin beharrean, korrika aitea. Ja. Baloiarekin korrika aitea. Korrika hasi, eta aldan lekura arte, ez da? Eta gero pasako zu pasa berdezunia, ez da? Bueno, azken gure jokaldiak zian pase bat itea. Pase bat aurreak aitea, eta gero baloia jasotzeunak, ja saiatzea aldunain. Korrika aitea, eta venga. Oida. Marroia iretzako. Oida. Ez behaiek baiteet zituzten, behaien artean esan duguna paseak atzea aitea, eta jokaldi ezberdinak itea, azken nik pase bat iten baldin badetatzea, eta beste horrek pasatzen baldin badu baloia, aukera ezberdinak iriki daitezke. Guk, digamos, lau aukera geneuzkagula. Era horretan, kasko zok da gehiago azkazu. Claro. Eta, klaro, hoi ikusita beste talde bati nola iteuten, nola zekeinu ite dituzten adibidez, baien arten komunikatzeko, olako gauzak, ez dianak ikusten igual bideo baten, pues, hoi eskertzea. Eta behaiek esplikatu zizkiguen gondo gauzak, eta esan zegoen gauza laguntzen. Claro, ni pentsatzen da kirol berria da, eta zu ere bai nola, aurrengo partido izan da, ez dala izango partido pike bat horri irabaztea baizik eta ikasteko, eta ikusteko, eta goxatzeko. Gaina ilusiakin hartzizue. Hor dauden ekipoak ilusiakin hartzizue, eta guztua gaina. Hau friki batu dia gu bezala, eta. Bai, Guazen abekin goxatzea, venga. Eskerrik asko tortxagati. Frikien mundua nola dijoa gauza. Bai, claro. Ondo. Bueno, hoy, inberdekena dekaitor, beitu. Tomatia ja honea botako deu, eman azu, osondo, eta hor ja asalak organikoa bota hor azpian dazkazula, eta hor ja, piperra da, bai joa martxan, ia inda dakau. Ite dakazuna da, beitu, irugiar hori, hartu aitor, kendu asal puntxu gor hori eukitzeuna, eta gainuntzekoakin, aurrena baieta pasa pixkaten do, eta geho ja lauki txikitan indana, bale? Perfecto. Venga, osondo. Bago, atxerrek etxarraka. Goxatzen dakau gurinetan, baratzuria eta tipulatxak. Eta gero hemen txirlak irikiko ditugu, ja, pixka goxatzen deunian, Bueno, eta kirolau, adibidez, edo zein apuntatu alda, edo nun izena eman behar da txipiroian talden parte hartzeko, edo adina behar da, o nola dijo historia? Bai, bakarrik Instagrameko kontura idatzi. Bai. Eta galdetu, hun daiteke? Noski baiet. Noski baiet, etorri mesedez. Bai. Vale, Zinfinen, ez da euki behar doitasun fisiko bat, o kriston abiedura eukitzea, o kriston gorputza, edo zein jolastu dezake. Azkenen ez da txokatuko 200 kiloko pertsona baten kontra. Osea, norbaitek sokak enduko izu ez izu mina ingo. Orduan, zure zaguarriak aprobetxatuko dituzu, zure jokaldikiteko, digamos, bakoitzak ezaguarri ezberdinak dazka, eta, pues, azkenen hola da ekipo bat, bakoitzak ezaguarri egitea, eta... Eta nun da limite hori, eske hori ere bai, hor arbitroari atento, enbiarko, noiz eusteizu baino ez dizu ikutzen eokorrik asozinen karga pixkat aldain edo, noaino alda iritsi. A ver, azkenen, hoi interpretablea da, guztia, azken futbolen da karga bat da honen, beti zure alde baldin bada, vamos, penalti, baino... Kontaktua badao, ez da? Pizka bai. Pizka badao, kontaktua. Azkenean, baloia aurrenantz botatzen dutenean... Claro, bidikoaz baloian bila, hor txoke badao. Baloia bidatzen ari bila, bilak, orduan... Hor pola linbazoaz, falta, baina normal salto itea normalian, ez da? Oida. Gaina jendea bastante garbia da. Eta probatzera atortzen dena, gero berriz bueltatzen da. Katiatu itea hor, ez da? Ba, betu, gustatzen zaitez, atikan betu, nik egia esan, kirola asko inden ni bizitan da, beti patinetia, futbola, pelota, beti dinbi, danba, izkina, golpe, txorkatila, belauna okertu, eta ikusten dut kirol bat hori, egin naiz, edade polita katela kirol hortan azteko, ez da? Ez dela zerbait ezatzen, jode, askotan, segun ze kirol, puskatu itezea, ez da? Puskatu itezke, Eta hau da, eraman garri ikustet, hombre, korrika egiten lesionatzen basea zu bakarrikan, baina...
Bai, gugea... Ritmo aldaketak baita badaudela, eta ritmo aldaketan azkenen... Potentzia dala, Potentzia energia asko dala. gastatzea. Bai, baina jokaldi motxak dira. Zenan 7-8 segundu. Ja. Oida. Pimpa-pa-pa-pa, Bai. pimpa-pa. Oida, bere izan... Eta, gugea, hogei urtetik, ez? Hogei urtetik, hogeita masai urteraino gea. Vale. Osea, dana gaztetxuak. Etorri zaitezke. Da, estrategia. Potentzia baino gehiago, estrategia. Zen azkenen zu gauzak ondo iten badituzu. Zelaien ondo kolokatzen baldin bazea, azkenen da, gehatu guztik, jokaldi batin, eta jokaldi errespetatu. Disiplinatu baldin bazea jokaldia errespetatzen, pues lortuko zu zerbait. Ez zera disiplinatu eta zure kabuz baldin bazoaz. Talde lana da, azkenean talde lana da. Danak irabazten dugu, danak galtzen dugu. Ezin dezu zure bola ibili. Keba. Eta nola entrenatzen dezu? Segunetan gelditzen zate eta nola itezue? Ba, azte azkenero, normalean ondartzan, azte azkenero, zazpiterritan. Zazpitatik, zazpiterrita? Bai. Ordu erditxo partida bat? Ez. Hora azten geha berotzen. Azten geha. Zazpi o zazpiterritan? Bai. Zazpitan iristen astea jendia eta zazpiterritan azitezate, no? Eta gero, bederatziak arte, gutxi gora bera. Behatzik arte. Eta gero, 10 baino gehiago bagea, futbol zelai bat alokatzen dugu. Vale. Claro, azkenian zen, nahi osue belarretan jolastu ondarretan baino? Ondarretan agresibo, dare bai, azkenian Erritmo aldaketak baita, belarren asko zobeto iteia. Azken finen, defenditzea ondartzan, osea, zu ondartzan zaude korrika. Zailo da, no? Linea zuzen baten indaiteke, baino erritmo aldaketa bat iteizu pertsona batek, eta zuk imitatu behar zu azkenen. Claro, imitatzea, kostatzea ondartzan. Ataskautak egitzea gehiago. Bai. Asko lurra jutia. Ni playerotan asko jolastu de futbolian, da ez daka zer ikusikan futbol normalaki. 2 kilo de zer india. Gaina porteroa pasatzen zuzen da pelota, dum, ahí va la pelota hori ya zesanik ez, Eta diferentzia handiena, zelaian argia daukagula. Ja, kontxan gau baitean ian, aio bela jo, ez da? Erlojuetako argia. Erlojuetako argia, onda. Bueno, launak, hementxe, behitu nola irikiko ditugun txirlak, Hau irikiko da segundu batean. Goxatu deu tipulatxa baratzurikin, eta ingo deuna da hemen. Oiek, errezago eta azkar irikitzeko, basor dira bota txakolinana, eta hauek irikiko dira, hau evaporatzen hastean, unian. Eta hau ingo deuna da ere bai hemen, ja, 2 buelta eman, piperra da listo dakau, eta utziko dugu hemen onduan, ostutzen montaia egiteko. Vale. Eta hemen, gelditzen zaiguna da, gero hauek iriki, hoi prejitu, hoiek ebai, eta hemen kiribiltzen hasiko naiz. Bueno, bat, beruan ingo hemen. Beruan jungo naiz pixkanak egiten, erreportaia guazen bitartean. Erreportaia jungo geha, berriro amaiana, eta bagoaz, 25 tendentziak ikusi eta ikastea. Guantxe gaude bueltan. Hemen jarriko dugu bat, horrelaxe, gero piperra da, eta dena itxi. Guantxarte. Goxotasunatik hitzeken nahi ganin, ezin dugu aztu ez darez, egurrek. Incluso, sukalde oso egurrezkue enzimera potente batekin kombinaute, asko dator, eta asko ikusiko dugu 2008 hontan. Baina, egixe da, igual ez dikeula ikusiko, oine arte ikusten eginen egur argi hauek. Igual jungo gala, egurre pixkenaka tono pixket gexokin. Atzenin gaztaina eta intxaurrondu ez atzenin nogal estilo ontako egurrek gexo ikusiko jau. Asko atozte, bai etxeko lurretan, bai altzaritan, asko ikusiko dugu egurri june. Baina zerbait baldin ma, 2008 izango gara zukaldeko izerra bezala, zukaldeko, nezteko, atentzio gexenetako bat emango ben gauzek, izango gara entzimerak. Entzimerak oso potenti datozte, entzimerak berdietan dare bai, koloretan, eta zehaurskokin, baina egixe da, asko erabiliko iteunako, asko erabiltzen ari geanak, izango zera entzimerak naturalak, harri naturaldun entzimerak. Azkenin egixe da, badiez nik hemen dauketen hau ez da naturala, oso funtzionalak diez dizena naturala, porque isa beru bilaike deula, oso troteru dizela, naturalak niretzako 3D efekto bat dauke, eta dauke ez dakit efekto bat azerin, nahi o ez nahi antzeman itea naturala ala. Eta gero,
beti kontuten euki entzimera bat aukeratu ezten intaktue. Oso importanti da, porque, lanin ibiliko geha eta gexena eraingo iuna ez, ze entzimera eukiko duen izango. Orduan, ikutu eta sentiu, zen moruz gustatzen duzten, haberze sentsazio, komodo itxu duzten, eta gero bakoitzen oitxuren arabera, kazulie entzimera gainin dagatzeko oitxuri dauke deu, no ez, bakoitentzako zer dan importantera. Eta zukalde zitzetien nahi ganin, azkeni zukalde irikita zitzetien nahi ganin batez, niretzako oso importanti da detaietanak eukitzi kontutan. Hemen, ja ez du alixo kanpuen gatzan pote gorri bat jartzi hola bapatea. Danak inporta du. Eta danak inporta baldin mau, nola ez, fregaderie eta eukotxeun itxurrixek. Orduan, itxurrixetan datozte asko, itxurri toratuek, tonuek dazkeben itxurrixek, pixket, plus bat izeteko gure diseinu hontan, eta ez zerbait, itxurtxe junin berdu eta hor dao, ez? Eta fregaderatan berdine, fregaderake izen berrin, karai baten bezala, acero inoxidablezko fregadera hotz hoiek, ja fregaderak datozte pixket integrauta, esango dugu, entzimeran tonota, zain da, inkluso entzimeri behorrekin nindeikeie, baina, bueno, adibidez, aukera hauek, ekonomiko dizera eta entzimerin tonota adaptate izera, niretzako oso troteruek die gaina eta oso ondo enkajatzea. 2008 eukiko deun aldaketaik haundine etxikiko dako kisonez izangoana da, ja ez txurixe ez datorrela bakarken zukaldeko armaiutan. Ezke pareta txurixeke ja geota gutxo ikusiko txula. Paretak eukotxue testurak, eukotxue moldurak, eukotxue papelak. Ze azkenien, goxotasun hori lortzeko txuri-txuri horrek ez diu laguntzen. Eta pareta hoxekaina ez di izangotanak rekto-rektuek eta 90 graus. Ez, ja datozte kurbak, ondak, arkuek, eta hori pilo bat ikusiko du. Eta papelien, pixket bakoitzez emateaino atrebitzea. Papel hauek, lino itxurako papel hauek, oso errezak diez. Azkenien, tonalidade ezberdina azkeuzte, hau guk ofizinan dauke duen tonalidade bat da, eta pixket iuntxo, baina leike deu tono argixiokota, bex goxuokota, eta emati testure pixket, baina geixi atrebitzek. Oin, pixket atrebitze izenantzako, esan duen bezala berdiek eta urdina atozte asko tendentzi bezala, eta zeatiken ez, pareta baten sartu testure pixketekin eta dibujo bat, zerbait. Egixe da gaina, zukaldien igual muebli sartu berrien kolorie, sartze bat imadu papel baten betire aldau hileike deula, eta atrebiu izen arren igual papel bat jartzie, kriston aldaketin leiki xoula egunen baten jun, papela aldau, eta kriston aldi ingo guen izan. Eta pareta ez lixo hauen barruen, baitare, zukalde molduratu klasiokoko hauek datoztela, paretatan ebai, izerra huntzek izango je, moldurak eta olako frisuek eta olako gauzek. Eta olako moldura hauek gaina kurba eta egokitza izela, porque flexibliek die, olako kurba pilo bat ikusiko ditu. Bueno, Joseba, esperoet gustau izena 2008 zukaletan etorriko dien tendentzia hau edanak, eta nahi doztenako, badaki uste hemen gaude Amai Estudion askoekin, eta hurrengo arte. Eskerrik asko! Amaia, mi esker, eta hemen Platonekin denbo asko guaz, egunen baten guelta, temate etorri berko zea honea, Saio berrirako urrengo urteako, ez dakit, 2008-2006-ako, nahi zunian, gu zai, eta irrikitan dengo gea. Muxo handi bat, eta jarraitu goxatzen. Hemen behitu, irugi jarra goxatzen nahi da, botako jot, panko bertara, lau guelta eman, eta hain behar deuna da behitu. Hemen dikan, behitu, zetxela. Pena amatu irikitzia eta, baino, epa. Irikitzen jungo geha, eta ingo zuna da, txirlak atea, eta gero ingo dugu iragatzi, eta murrizten jarri saltxa, gainetik botatzeko, bale? Eta zuk ingo zuna da, gazta, pizka raiatu, gero nasketa bindadak haunean, gainetik jarri, eta alea beha sartzeko, bale? Bale. Hemen sartuko ditut. Dantzan hartzea ziten ben hauek, botako, Hemen sartuko ditut. Bai, mamila bakarrik, Bale. Osa, atea, saia ditu gaue garbitzia jangabe, baina saiatu bai, bale? Venga, mamila atea eta horrela bota. Hemen, panko pixka botako joto horrela. Iepa. Venga, meka txirla, dantzan hasten diala hauek. Venga, pixka gorritu, pasatu gabe, Panko kurruskarik geratu behar du, irugi jarrare bai, eta horrek emango jo kruntxa gure gaurko txirlei. Vale, hola bota, oreganuare bai, eta bagoaz txergitxarka. Bueno, zergatik txipiroiak? Bueno, lehenbizi pentsatu genuen Donostiako baleak jartzea,
Donostiako? Baleak. Baleak, bale. Baina... Balia zauztarra garrapatu zuen, ez da, azkena? Ez dakit. Eta txabarik eta ikuak inbeti horri biltzaituko horretatzea. A ver, nahi genuen itxasoarekin eta... Zer ikusi da kanzio baita, ez da? Bai, Vale. zen nola Amerikar futboleko talde askok animali bat daukate. Ah, bale. Eta, bueno, gu balea pentsatu genuen, baina hemen Euskadin bazegoen ja kirol talde bat baleak izenekoa. Ah, bai, Eta, bueno... Eta zintzen izan zen utera hartu orduan, ez da? Bai, hori da, eta pentsatu genuen, hemen Donostian txipiroiak oso gustukoa dira, ez? Bai, eta oso guria da gaine, ez da? Bai, eta libre segon, eta aurrera. Ondo. Vale, hau, markatzen hemen, Ez dugu zuak egegi gobiar hau markatzeko garaian. Bestela ingo zaiguna da, paparra erre, eta barruko egin gabe gelditukoa. Orduan, zu erdian, txiki, hueltaka jungo geha, goxatzen. Ikusi zuen hola kiribildu deun hau, Hola jarri, endabizi alde bat itxi, geho bestia, eta huelta, eta hori gehatukoa bere puntxuan. Ondo. Eta, txipiroi bezala ezautzeitu zuen orduan beste taldiak. Beste, adibidez Santanderrekoa nola izena dute? Bisons. Bisontiak, vale, Bisons. Gaina, Amerikanos jarri du, oie, izena, You calamar, Nola zate, calamar ondo da, inglesez? Calamardo. Katxizla, amar, ona. Bueno, eta beste taldiak estatu mailan bai iadanak animalien izena daka, Bai, ez denak, baina asko. Bai. Ona. Bueno, hemen ningo deuna da, atea, hor ja azkenengoa gelditu zaizu, ez da? Zuku hori gero erabiliko dugu esan dugu gainetikan botatzeko orduan. Bitu, hemen gelako eskiat bilak, vale? Eta ingoitenaek hau iragazi hemen, eta murrizten jarri. Vale. Jarri dugu bertan, murrizten dakau zukua, eharra, hau, geho, garbitzea bota, eta listo. Eta hemen inbiar deuna da guain, vale, gazta, bai, nahikoa ustez badakaula, nahikoa. Aitorri diesintek, ezer bialdu, Digo, nahi baloia botatzen medio, korrika gote gaurrea zeitu, no? Zurro laño igual. Ai, ama, zeona. Bueno, hemen, kurruskaria jarri deu. Guain ingo zuna da honei, lau vuelta eman, bueno, oiek organikoa bota. Eta jarriko zukero hemen, txirlak, eta gazta pixka gainetika, vale? Ai, ama, zeona. Venga, earki goaz. Hemen txe, ingo deuna da, vueltatxo batzuk eman. Hau, usaila erra idabotatzen, Betu. Earra historia. Bueno, launak, nik uste gauza bat inbiar deuna. Hauen murrizten dakau. Utziko deu, txirlen zukua murrizten. Hau, markatuko dugu ondo, 3 aldetatikan. Eta honei gazta bota, eta gainerretzea sartuko dugu labea, eta guantxe etorriko geha bueltan, gure plater berezi hau, plater aratzea. Guantxe gara. Bueno, lagunak, hortxe, bigarren lombo martxan, hor pixkat epeldu dugu gure piperra da plateran azpin jartzeko. Ai, ama, ze gauza berezi deun hemen, txirla hauekin. Beitu nola geratu zaigun, Ona. Bueno, inbiar deuna da moztu, eta platera eratu. Ez dakit, bakazu zerbait izateko, jendiai, animatzeko. Bai, pues aprobetxatzen jamen gaudela, pues jendia animatzea, ez da? Aztazken guztietan elkartze gea lagunak, jolaste deu, entrenatze deu, ez da obligatoria gero etortzea. Zakit, ekipo ireki bat Bentsat azaldu, ikustea, probatzea, eta... Zerbait ez ezaguna da, azkenen. Eta taldea mistoa da. Taldea mistoa da. Vale, bete detaila bat ez dezuen aleno gaipatu, oso ondo. Bakarri mutia gea, baina bueno. Vale, guangoz bakarri mutiak zate. Hoi da. Ibeitu zakzin dilun hemen, Ze bokaditoa bola. Oa, paparrak inda. Ona, beitu adibidez hor, 3 pusketatxo horrela. Vale, gero inbiar deuna da, hemendikan, txirla batzuk berreskuratu. Gotena da hemendikan nola pixkat askatu. Dana etxio garriko erdila. Horrela xe. Txirla, kurruskari hauek, hemen onduan horrela. Vale. Eta hau, bukatzeko historia. Hemen dakau zukua murriztu deuna txirlena, eta gainetik bota.
Eta gaina badaki joku, gaina olimpiar jokuk da ikusiko deula, ez da? Bai, 28an, bai. 28an. Orduan prestatzen aizate ordurako, ez da? Hoi da. Sofatik ikusteko. Sofatik nekatxela, marriak hori esan, Igual ni apuntatuko nago, eta 28an ja puri-purian egongo nago, Bai, noski. Bakizu nune egongo behan. Bai, no? Vale. Bueno, launak, esan dakua, hemen gelditzegea, beste hau dena bukatu, prestatu, dena jaten, gaur egun ikusteko, lasai, bi mutiko txiki haundi hauekin. Eskerrik asko. Benetako futbol amerikarra izango zen, igual nintzen jungo hauen kontra, baina, sintakin bali da, kontuz. Agur.